Kaixo eta egunon eta ongi etorri gaurko egun honetan zuzenean emitituko dugun lasterketa honetara. Gaurkoan Lozarko zen gaude, Green Power Ibeiako beste lasterketa baten, aurrekoan San Mamesen egon ginen. Hori da, aurkoan zirkuito profesionalean aurkitzen gara, bertan arituko dira gure taldekideak, lasterketa. Nafarroa zirkuitoa. Hori da, eta zuzeneko hau, oroar, Ondarruko eta Berritxuko udaletako sare sozialetan zabalduko da, bai eta Badiz, Maik, Riski eta Zamora eta horretan, beraz mila esker guztioi. Aldez aurretik, esker batzuk zuei. Eta gure kotxe elektrikoa eta gure proiektu honetan parte hartzeko egin dugun kotxe honen izena, lema Abisaran Potxein Artera, gure taldearen izena. Abisaran Potxein Arte ditzen da. Denok gaur kamisetarekin etorri gara. Hori da, eta izena bera, erabat lasterketaren helburutik dator, lasterketako helburua zeinek eman bueltak egin bateriak bukatu arte, bateriak Potxein Arte da, beraz, hori da helburua eta hortik dator Abisaran Potxein Arte lema edo izena. Bestean Zamamesen egon ginean ere askotan aipatzen genuen helburu hori, ze eta normalean malkarretan izaten dugun lasterketa izaten dugun helburua, denor amaitu lehen, baizik denor eman bueltak egin, hori da. Nork amaitu bueltak egin eman guztiz. Bai, lasterketan beroketa saioan arituko diren taldekideak oraintxe prestatzen ari dira. 10:30 oraintxe bertan hasiko dira. Segurtasun neurriak azaltzen egon dira, orain dela gutxi bat, eta laster batean sartuko dira. Guk lasterketarako berriro ere zuzenan sartuko gara, ordu batak aldean. Ordu batak aldean, eta beroketan arituko diren gidariak, orain joango diren gidariak ondoren badira. Aiza Gandaria, Ziulen Neuteiral, Gari Goenaga, Jare Bedia Launeta eta Zillan. Beraiek arituko dira beroketa saioan lasterketan, bakoitzak buelta bat emango die zirkuitoari eta ondoren jada lasterketa hasiko da eta orduan ikusiko dugu ea zenbatekoa izaten den gure kotxearen autoaren ea sortzen izaten dugun eta ea nola amaitu, no? Gaurkoan hemen Lozarkoz ere jende asko nabarik da, talde asko, otagoz bat talde edo aurkitzen dira hemen. Leku desberdinetatik. Eta hori nahiko giro ona, zirkuitoa San Mamesekoa baino nabari handiagoa da. Hemengoan, Nafarroko zirkuito profesionala. Bai, asko ere bolta luzeagoak izango dira, beraz, somatzen dugu ez dela horrelako lasterketa luzea izango, agian edo bolta kopurra murriztuagoa izango da. Oraintxe bertan ari dira taldeko partaide batzuk, hemen eraikuntzako terminalean, oraintxe Josu irakaslearekin, lasterketako zirkuitoa erabatkoitik ikusteko, hori da, eta bertako irudiak ere ikusi genezaken. Hori da, ea estrategiaren bat, ero pentsatzen duten. Ez dakitea zirkuitoa ikusi duten, hemen jendea oinez ari da, bestean San Mamesen ikusi zuten, eta azaldu zizkieten erabat, nolako errebueltak, nolako mugimenduak, zizkien lasterketa erabat hobeto egiteko. Handaukauz gure taldekideak. Apa! Ei! Handaukauz gure taldekideak. Ikusi ezakezue bertan, zirkuitoa ikusten. Zirkuitoa ikusten, eta hori benetan... Eta hori bertan ari dira, solasean, eta bertan, ezaren ari nintzen bezala, hemen jendea oinez dabil, eta aurrekoan San Mamesen egon ginean ere azaldu zieten, autoak gidatuko zuten gidari. Hori da, eta zirkuitoa erabat erakutzi. Alik eta seguruen eta erabat lasaien gidatzeko batez ere, ez bai gara, gu gidari profesionalak ez horixe eta beraz ondo jakiteko nola aritu, nola ez izan istripurik eta autoaren jarraipena bermatzeko erabat, hori da. Luzatzeko lasterketa alik eta ginen eta bakoitzak alik eta hobetuen egiteko bera lasterketa. Beraz... Ezan dugun bezala, zirkuitoa hau
handiagoa da, San Mamesekoa baino, eta beraz, ez dakitea erakutsiko dieten, edo zer egingo duten. Agian izan daiteke errazago moldatzea, autoak ez daitira oso handiak, eta bidea nahiko zabalagoa, zirkuito profesionala da. Hori da, eta egia ez da mugako beto markatuta daude. Hori da. Nik neuk lasaiago arituko nintzateke. Lasaiago arituko nintzateke gidaria izan ekero. Baina, hori da, impresioa handiagoa, zirkuito profesional bat, los arcos. Ikusten dituzu, boxetako lekua, guztia. Hori da, baina... Eta ia esan oso polita lekua, eta ia esan oso postik abili gara, bertan, sekulako giroa dugu, eguraldia primerakoa da, ez Bilbon izan genuen eguraldia bezalakoa ez, beraz, zentzorretan ere lasaiagoa arituko gara. Asko ez ere, sumatzen dugu euria ez egotean, labankada gutxiago, eta gian eta zuzenekoa egiteko ere errazago arituko direla, ez dago ere bero handirik eta aizu xamarra dago, baina oso giro ona. Hori da. Beraz, lastero batean taldekidea zenbait galdera egiten hasiko gara, beroketa saiokoak ez, zera batean, beraiek beroketa saioa. Beroketa saiokoak izan ere oraintxe laster hasiko dira. Hori da. Eta, taldekideak aipatu dituzu, gaurkoan taldekide batzuk falta zaizkigu. Nikole, Naiara, Markel eta Julen, beraz, agur bero bat beraiei mendik zarkozetik. Eta irakasleik dagokionez, Julen Zelaia, Unai Agirre, Benja eta Asier falta dira. Asier ez genuen elkarrizketatu besteak. Ez genuen elkarrizketatu, baina bertan ibili ziren guztiak laguntzen, elkarrizketatu genituen besteak, eta oso denbora polita izan genuen bertan genbiltala guztiok atera. Talde polita batu ginen, eta oso giro ona. San Mamesen oso giro ona, hori eguraldia izan zen. Hori da, pena handia izan zen. Baina gaurkoan, euski honekin aurrera emango dugu egun polita hau. Hori da. Eta... Naia Begirizain Aramburu elkarrizketatuko dugu. Naia Begirizain daukagu hemen, jarraian. Taldeko partaide oso aktibo bat izan da. Hori da. Bera kontarrutarrez aritu da zelazen gurekin, eta Naia nola izan da bidaia, nola gontzara, nola sentitu zara. Bidaia 2 ordu. Hori da, 2 ordu eta zertxo bat gehiago. Luze junde baina ondo. Ondo, eta nolakoak dira zure espektatibak lasterketarekiko? Luzire bueltie. Gidatzen arituko zara, ez? Zuk ez. Kotxearen muntaketan parte hartu duzu zuk ere bai, eta nolako izan da hori, esperientzia. Ondo. Politxe. Polita era bat, guztiok aritu gara, kotxearen muntaketan parte hartzen, esan genuen aurreko zuzenekoan ere bai, hainbat irakasle parte hartu dute, beste ikasle batzuk ere bai, eta Naia horietako bat izan da. Oro zer nolako gauzak egin dituzu kotxearen muntaketarekiko, ze estratitan parte hartu duzu. Esan polantzik muntaketan. Polantzik muntaketan ondurot, eta erruberak eta... Eta ze espektatiba dituzu gaurko egun honentako. Zenbat buelta, uste duzu emango dituela. Nahiko handia da, esan dugu handia dela, San Mamesekin baino buelta gutxiago izango direla, baina. San Mamesen, zema izan ziren, 50 inguru topea. Horrelako, gehien egin zuenak 50 buelta inguru eman zituen. Zenbaki potoloa da, beraz, uste dugu hemen erdia edo emango dutela, oso buelta luzea da, eta horrela, baina, bueno. Zirkuito profesionala. Zirkuito profesionala, zalantzari gabe, eta Naia eskerrik asko, mila esker, ondo pasa, agur. Eta, bueno, hori taldekide bat izan ere bai, izan dizuegun bezala, guztiok hartu dugu parte oso aktiboki kotxearen muntaketan, baita lasterketetan ere, hainbat ekitaldi. Oraintxe beste ikasle eta taldekide bat, elkarrizketatuko dugu, Iker Urrutia da bera, Iker Urrutia kaixo, zer moduz? Ondo. Zu gidatuko duzu, ez duzu gidatuko autoa, ez. Eta zer nolako espektatiba dituzu autoarentzat, taldeko kideentzat? Oso onak, irabazleak. Irabazleak izango dira zalantzari gabe. Zenbat buelta alez emango dituztela uste duzu? Aurreko 10. Zenbaki polita da, bera. Zenbaki polita. Eta nolako izan da bidaia, nolako izan da kotxea ona ekartzeko prozesua? Nola biztu izan duzu? Erosoa.
Erosoa, wow, oso ondo. Oraintxe doaz, beroketa saiokoak, zirkuitorantz, beroketa beraz oraintxe lasteraziko gara. Oraintxe lasterraziko dira berotzen, agian hori eta gero, aurre ikuspen zehatzagoak egin ahal izango ditugu. Eta bueno, zer iruditu zaizu bera zirkuitoa oroar? Polita. Luzeagoa, Luzea. ikusi Handia. ahal izan dituzu Handia, berateko erreboltak dirak nolakoak dira. Uste duzu zaila izango, bai, uste duzu zaila izango direla. Taldekideak ondo eramango dute, hori, bai, oso ondo. Bueno, eskerrik asko Iker, mila esker egongo gara, ondo Zueri. pasa. Hala. Beste ikasketak bat. Horta. Gurekin. Kaixo, nara. Zer moduz, nara, tentzioa nabari da? Bertan. Airean bertan hemen tentzio asko. Ikusi ditugu beste taldekideak jara ikusi dituzun gaietan. Kompetentzia gisa. Onena, duda bari. Zuk ikusi ahal izan duzu era zirkuitoa ere, eta zelan nolako iruditu zaizu zirkuito profesionala, zaila, Bai, errazagoa. handia. Uste duzu taldekideak eroso sentituko direla horrelako zirkuito batean bideratzen. Bai. Noski, konfidantza auto dator. Eta guztia. Handia ikusten dugu gure taldekideen. Gure taldekidengan oso garrantzitsua ere. Zu, kotxari mundaketan ere parte hartu zen duen. Oso ondo, eta zatitan izan lagundu zen duela, uste dut gehien bat. Bueno, batera. Bai, dena. Bai. Planifikazioan. Lanetan. Zama mesera ere joan nintzen. Zama Bizita egitera. Bizita egitera, eta nola Bizita ikusi egitera. zenuen bertan giroa, nola lanbide nuela, etcétera. Esan dugu, giro ederra egon zen, baina eguraldi. Bai, eguraldi txarra. Eguraldi txarra, baina. Baina, polita. Baina, bueno. Oso ondo, gupozik, eta hori, zelan, nolako Gaurkoan- ikusi zenituen beste taldekideak. Beste taldekideak. Beste eskoletako partaideak bertan Bilbon. Nik gure kotxean negoen ikusten. Eta hori, bueno, eskerrik asko gara, mila esker. Zeuei. Hala, ondo pasa, eta kostata lasterketaz. Orain ere gortu etorriko da gurekin. Bera ere, aldeko partaidea txakio bat, kotxa muntatu lagundu zenuen, ez da ba. Bai, eta zer egin zenuen kotxan gehien bat. Zertan lagundu zenuela uste duzu. Goiko partien, errazixi. Oh, Oso ondo. plastikako ikasle. Eta aldiz diguzu zenbait detaiaian, karrozeriaren, inguruan materiala, nola muntatu, pausoak, zerbait. Hola, gogoratzen duzuna. Pausa gehiagi daude. Bueno, eta nola ikusi duzuzuk zirkuitoa. Besteak izan digute agian luze xamarra, baina errez moldatuko dira taldekideak aurrez daude horrekin. Oso luzea da, baina... Aldute egin. Oso ondo da. Gente amina dugu taldea, beraz. Eta nolako izan da zuretako bidaia hona heltzea, ikusi duzu, zirkuito profesionala, ze sentsazio nabaritzen duzu. Oso gorra. Ambiente ona daude. Ambiente de carrera. Oh, Tentsioa nabari da irean agian. Beste taldekideekin eta beste... Zuguste duzu beste taldeki, beste eskoletako partaideak agian, autan ikusi dituzu agian eta nola ikusi dituzu segurearekin alderatuta. Oso ondo dago. Lan asko egin dutela. Denboraz egiten. Oso ondo, eskerrik asko, Eneko, mila esker. Ondo pasatu Ondo pasatu lehiaketaz, eta bueno, arte. Orain, Juna Arkalde, kaixo June zer moduz. Ondo. Zer nolako izan da bidaia zuretzako, ona heltzea, bidaia luzea, bidaia luzea, Ez, ondo. goizez. Bai, goiz, baina ondo. Bueno, nolakoa iruditu zure zaizu zuri, bera zirkuitoa profesionala. Zer nolako impresioa eman dizu? Jo, oso handia. Ez nuen horrelakoa espero, eta ondo.
Ondo. Esan dugu, aurreko San Mameseko zirkuitoa bera zen, erabat erdia edo agian gutxiago. Txikiagoa. Asko txikiagoa zen, beraz. Orduan buelta gehien eman zuenak, 50 inguru eman zituen. Zenbat uste duzu emango duela orduan gehien egiten duenak? Eta erabat gure taldeak, zenbat espero dituzen batea. Ordu eta erdi inguru izan zen lasterketa hura. Ja, ba, ezakit. Baina hau oso handia da, beraz. Ez dakit. Ze uste duzu, berak zirkuitoak zailagoa izango dela, gidariak errezago moldatuko direla hemen. Profesionala izan edan ba. Errezagoa izango dela, ze zabalagoa da eta leku gehiago dute. Ze San Mamesen ikusi dituen bideoak oso leku estuan, zeuden kotxe asko. Hori da. Eta hori, beste kotxeak komentatzeako, nola ikusi dituzu beste eskoletako partaideak? Ba, ez ditut asko ikusi, baina antzerakoak dira kotxe guztiak. Eta hor beraz uste edu guztiok, pentsat gureak ere, irabazteko aukerak izan dituela. Bai, nik uste dut denok ditugula aukerak. Baina ez da ezer gertatzen ez badu irabazten. Zalantzari gabe parte hartzea, importantea ondo pasatzea. San Mamesen gure lehen aldiara aurtengoa, hemen eskolako esperientzia zamar dute. Claro. Urte asko, ja da, ona etortzen, eskola askok errepikatu dute hainbat urte jarraietan, eta beraz hori ere igartzen da, esperientziak asko egiten du bertan lasterketan. Azaldu ditziete, beste taldekidei bera zirkuitoan olakoa den, oraintxe joan dira, beroketa saioa egitera, eta zuk zeuk ze konsejo emango zenizkioke zure taldekidei lasterketarako? Ba, ondo pasatzeko eta hori, ez pentsatzeko. Ez pentsatzeko. Total. Ondo. Ez pentsatu. Bai. Aiza Gandariaz gure lehen gidariak beroketa zaioan ja irten du. Agurriun eskerrik asko. Agur eskerrik asko. Beraz, laster arituko dira, gure atzean zirkuitoa ere badugu. Oso luzea da, gure inguru guztia da. Agian lasterketa esan dugu, agian lasterketako beroketa saioa egin eta gero, jada aurreikuspen zehatzakoak egin ahal izango ditugu, da nola joango den, eta beroketa saioaren ondoren ere bai, beroketa saiokoak jaba izketan... Arek ere elkarrizketatuko ditugu eta arek ere komentatuko dizkigute beraien aurreikuspenak, espektatibak, eta beraien konsejoak hori da, beste taldekideentzako zalantzari gabe. Beste elkarrizketatu bat izango dugu, Izaro Bengoetxea. Kaixo, Izaro. Kaixo. Ondo. Pozik. Egualdi ona. Eguraldi ona. Zalantzari gabe. Igartzen da aldea, Bilbotik eta onaino. Bai, nire txan egon, baina bai. Baina argazkiak eta bideoak. Ikusi ditugu guztiok. Eta bai, hori da. Zuk zeuk zelago enpresa eman dizu bera zirkuitoak. Hemen dator kotxe bat, Kotxe bat ikusi du, martxan ari dira. Pero kita saioa ja martxan dago. Martxan ari dira, kotxe bat ikusi du. Jendeak idatzen dago ja da. Ahí está. Hori da, hemen kotxe, harin dator. Ari txamar dator. Gure lehen kotxea, harina. Ez da gurea, baina kotxea da. Ez da gurea, baina kotxe bat da, eta gure edade inguruko... Berdea dirudi, polita. Ondo polita, bera. Gurea politagoa da. Hori da. Baina benetan handia da kotxearekin konparatuta zirkuitua, orain... Bai. Zabala. Hori da, nola ikusi duzu zirkuitua, autoa orain ikusita, uste duzu erosoago ibliko direla San Mamesekoekin alderatuta. Bueno, a ver, ikusitxe bera kotxi ez dela especialmente handixe. Ba, bueno, kurbak eta, bueno, errezagoa igual hori, baina... Zabalagoa izan eran. Baina oso handixera, Bai, oso handia profesionala. Ni pentsatzen txikixagoa izango zanela. Bai. Eta hori, zuk uste duzu, ze estrategia beliko zenukezu? Estrategia aizarena. Aiza dator, orantxe bertan. Bere beroketa saioa egiten. Aiza gure beroketa saioa egiten gure kotxarekin. Ez da, bera. Araia da, kotxe. Gorria da. Eguzkiarekin, amamezen. Igarte zan ezanela Aiza. Bai, Aiza gobetu. Beste erabateko intentzioarekin. Bai, baina benetan handia. Benetan handia ikusten da bia oso... Orain kotxarekin ikusi eta... Hemen, Aiza orantxe datorri hirugarreko. Bai. Hau da gurea dirudi. Gure Aiza. Ene. Bide okerra hartu. Ez. Ez?
Ondo dator. Ai, Hemendik etorriko da. Eta oraintxe ikusiko dugu. bueno, apur bat. Geldi dator. Hala ere oso ondo ikusten dugu Aiza, jarduten. Ez da Aiza. Ah, claro. Jakaineraziko dizuegu, ja. Bai, Nahiko ziur gaudenean. Eta ez, Aiza. Korria hori ere. Claro. Gaur goizean esnatu zara, goizeko zeiretan autobus hartzera. Hori, Gogorra. Asteuro gogorra. Zan du. Oso nekatuta. Hau bai, hemen datorra. Hau ja bai. Ja bai, dirudi. Ez da baino azkarrago nabaritzen da. Ez gara motelenak, no? Hau da gure kotxea. Hau Aiza! Amabigarren kotxea. Amabi zenbakia. Oso ondo ikusten dut, gaizak Bai. Zirkuitan, beraz. Zirkuitoa, beraz. Nire aurreikusten oso positiboa egiten. Hori da. Bueno, Aurreikustenak. onak, jamikori. Zalantzari gabe. Bueno, equipo, ya está animando. Venga. Ba, oraintxe Aizak egin du beroketa beraz. Orain etortzen anean, beti beroketa saioa egiten dutenean gero lasterketan gidatuko dutenekin hitz egitea ez dator txarto. Izan ere baia zirkuitoa ekin Ez dakit, agian. Berain espektatibak kurba honetan zabal hartu eta olakoak eskertzen dira. Asko eskertzen dira eta azkenean lasterketa jarraiten dugu Hori da. bestekoak dira. Ni San Mamesen egon nintzenean, San Mamesen gidatu nuen, eta azkena izan nintzen, gizon bat etorri zitzaidan ez gelditzeko, baina kotxa aurrerantz zijoan. Kotxa eta San Mamesen egon nintzenean, San Mamesen egon nintzenean, ni ez nintzen, esan dugun horrek lasterketa ikusi, zirkuita ikusi zutenean, eta gomendioak eta eman zutenean. Gomendioak eman zizkioten aldeko batzuei, Eta ni, claro, eta ni zuzenekoa egiten ari nintzen hemen. Eta beraz, hori da, eta beraz, zirkuitoa ez ezagutze horrek, nahiko urduriago, hori da, orain beroketako gidari honekin, hitz egin alko dugu. Eta esaten diguten, lasterketarekiko zirkuito profesional bat da, azken finean. Lasterketa ordu bat eta erdietan hasiko dena. Egia da, hori da. Lasterketa ordu bat eta erdietan hasiko dena, beraz, denoi, hortxe espero dizuegu denok. Guztiok bertan egongo gara. Ikusten. Jakinaraziko dizuegu. Zer gertatzen ari den, zauto gelditzen den, zein ezten gelditzen. Eta bar. Hori da, beraz, gero ordu bat eta erdietan ikusiko gara lasterketan, ezta? Lau? Bale, lau elkarrezketatu daukagu. Eta ondoren ja ordu bat eta erdietan ikusiko gara. Zuzeneko abokatuko dugu, ordu bat erdiak arte, hori da. Orain, non dago mikroa? Hemen egiten moduz. Nolako izan da bidaia zuretzako? 2 orduko bidaia luzea Ondarrutik onarte. Naparro arte. Nola egon duzu bidaia? Lo egin dut. Zerako ondo, perfecto. Eta nolako enpresio eman dizu zuri? Zirkuito handi honek, zirkuito profesionala. Ez dakit, handia. Beneran handia. Uste duzu, hemen Aiza. Hemen Aiza, oraintxe elkarrizketatuko dugu, txalo zaparra bat Aizarentzat.
Beroketa amaituta. Eta, Eneritze... Goizeko zeiretan esnatu zara. 5:20. 5:20 esnatu zara, Eneritz. Zer da? Eneritz 5:20 esnatu da. Nola eraman duzu 5:20 esnatzea aste santuak eta gero. 2 aste lasai egon ostean. Txarto. Bai, ez da, bai. Bueno, hemen gaude lasterketan. Giro hona nabaritzen da, ez da, Eneritz. Ikusi dituzu beste kotxeak. Ez. Ez dugu asko ikusi. Era bat eskutatuta daude, bokitan sartuta. Hori da, ez dugu autobusak eta ikusten dira, baina autoak ez ditugu asko ikusi. Eta Eneritze aurrikusten egin dezakezu, ez ondo joango dela lasterketa. Bai, irabazi egingo dugu. Irabazi egingo dugu, Eneritz. Karo, bai. Oso, aurriko positiboa egin ditugu, eskerrik asko Eneritz. Orain, Arnatz Martino, etorriko da, berak autua gidatuko du. Autua gidatuko du gero lasterketan ordua eta erdietan izango den lasterketa horretan. Gidari bat, beraz, urduri gaude. Ez dakit oraindik ez nahi zirten beroketara eta ez nahi zirtengo, lasterketara arte. Ez dakit nolakoa izango den lasterketa, baina Gogotxu. Impresio handia, berak zerketan. Lasterketa zirkuito profesional batean izan eran, oraindik ez dago zein den luzera, baina orain GPS-a jarriko diote eta gero esango dugu. Eta hoxo, Uste duzu, erosoago sentituko zarela hemen San Mameseko zirkuitoan baino, bertan ere gidatu zantzen nuen. ez. Arazo batzuk izan ziren da ezin izan nuen, baina hemen bai... Lehen aldia. Hemen bai ikusienez leko gehiago dago jentea aurreratzeko eta bai jenteak zuri aurreratzeko, así que... Bai. Lasaiago. Pues ondo posten gara, bai, azorta duzun eta sorte hon. Eskerrik asko. Lasterketan, Agur, eskerrik asko. Orain jera etorriko da gurekin, solatzera. Aiza gero izango dugu, beroketatik urten. Aita jeraren ostean etorriko da gure gana. Kaixo jera termo deuz. Hemen hau. Kaixo, Jera. Kaixo. Kaixo, horretu duguna. Termo duzulakoa bidaia zuretzat. Dexente. Oso, ondo, eta nola ikusi guztu gura zirkuitoa, impresio handia? Agian lusteagoa, profesionala. Bueno, institutoa baino hobeto. Bai, Beste taldekidak ikusiak izan dituzu edo agian ez? Aiza. Bueno, ondo, eta beste eskoletako partaidak ondo ikusten dituzu, agian... Bueno, nahi asko. Oso ondo, ondo, politxo. Eta eguraldi ona dugu. Eguraldi ona dugu. Egur zinen Samamesena ez zinen beraz lehen aldia lasterketa Hori ikusten. da. Bueno, ikusi dituzu beroketako autok, nola ikusi dituzu? Bueno, ondo. Ondo ez da? Aiza ere, nahiko lasai nabari dut orain urten duen. Nahiko lasai ez du... Ez du impresio txarrik eman, behintzat. Ez lasterketa. Dugu, beraz, beroketa ondo joan dela, zetrituarekin ez dagoela erazorik eta autoa ere ondo dela. Hemen Beste gidari bat, beroketan. Gari buenaga dugu. Bestean elkarrizketatu genuena eta lasterketan gidatu zuena San Mameseko lehiaketa horretan. Bere bigarren aldia. Han 12. kotxea nahiko, bai. Beraz, Jera gogotzu zaude lasterketa Ikusteko. Bai, uste duzu ondo ibiliko dela gure taldea. Bai, ez da. Konfidantza osoz gatoz. Aipatu dugu. Konfiantzat, guztiok dugu. Konfiantza handia taldeko dena, beraz. Ea horrek ere gure aldera jokatzen duen. Hori da. Bai. Bale, bai. Eskerrik asko. Mila esker. Ondo pasa. Eta gozatu lasterketaz. Ba hori, aiza nahi genuen elkarrizketatu. Baina ez dakik dagoen agian. Zerbait. Mugimendu asko. Dena prestatzen. Jendea lurrean. Benetan. Wow, zer nolako talde langilea. Gero, ordua eta erdietan, lasterketa izango dugu. Lasterketa ofiziala ja. Hemen datorra Aiza. Elkarrizketa egitera gurekin. Hemen datorra Aiza. Agertu da.
Kaixo, Aiza. Kaixo, Aiza, ongi etorri. Zer moduz? Kaixo, Nola joan da beroketa saioa? oso ongi joan da, gustura joan naiz, eta zailtasunik ez dut izan. Bide gurutzerik ez daude bide honetan. Beraz oso erraza izan da. Zamamezen gidatu zenuen beroketan. Bai, buelta bakarra eman nuenan ere. Eta, Beraz, lehen pertsona dugu, Bai, bi ia, zirkuitetan kalderatzeko. gidatu duena, eta beraz, eta ze diferentzia desberdintasun ikusi Ez dute zer ikusirik Zamameseko zirkuituak honekin, hau handiagoa baita. handiagoa zabalagoa. ere Eta aipatu dugu. paisaiak Paisaia. ere politagoak dira. Bai. Bai. Bai, natura Oso zentratuta gustura. gaude, Eta esan behar gainera, da, hemengo aldatzak eta Errezago, divertigarriagoak dira. Bai. Indar gehiago gain behar du autoak, baina... Baina, ondo. Zamamezen izan genuen aldatz hori, zaila izan zela. Bai, Bai, baina- Hori izan zen, azkenean hemengo potx egin zuen. Bai, Baina hemen olako aldatzik badago zenaiko. Bai, ez, baina begira horreta. hemen Bai, aurrean hor- ikusi Hemen aurrean ikus dezakegun hortik datorrena. Aldatz. Hau itxita dago eta beraz handik atzetik ezin zara aldatz hortara pasatu. Baina hemendik datorren aldatza, gainera Ja. kurba atrapatzen du jeitsi bezain laster, beraz kurba hartza bizka zaila da. Bai. Kristonako abiadura Zirkuitu hartzen handia, duela. zabala nahiko zailagoa, eta... Zailago baina entretenigarriagoa. Bai, Eta ez da oso zaila. Ez. Bide gurutzerik ez da. Ez mugak zehatzagoak agian. Bai. Erosoagoa. Bai, ez dago dena alkarren gainean. Bai. San Mamesen dena Zabalagoa, toki berean esan zen. dugu, Zabalagoa. Txikiago altan salterakoan gertatzen dena da. Nik Bai. uste lasaiagoak. Lasaiagoa. Bai, Bai. Oso gustora. Oso gustora. Posten naiz. Eskerrik asko. Hala, Aiza. Ondo ibili, ikusiko gara, eta gozatu lasterketaz. Hala. Hala, Aiza. Bai, gandariaz. Hala. Bueno, ba, oraintxe moztuko dugu zuzeneko ordua. beroketako zuzenekoa, ordua eta erdietan gehiago eta lasterketa ofizialarekin. Beraz, Esker eta gero arte. gero arte.